Kaixo lagunok, arratzaldeon, haupa zigor, aspaldiko, ze muguzodete. Venga, Denon artian, ontatik aterako gara. Eta eutzi goiari, bitartean guk ezin dugu gelditu. Eta proposamen, merke, simple eta errex batekin etorri naiz. Begira, alde batetik daukagu. Azukrea, gurina eta irina. Hiru osagai simple batekin. Arrautzarik ez, eta gogoratu, glutenik gabeko irinarekin izaleke egiteko. Orduan, naztuko dugu azukrea gehi gurina, amasatuko dugu pixkat, eta gero kolpez gehituko dugu irina dena. Gero, amasatuta gero, txorixoan forma egin behar dugu, hola? Eta ore hau, aguantatzen du, oskagailuan gordeta ondo bilduta, gutxienez astebete. Eta honekin, ingo dugu, egunero, jan, gure pasta zoragarria egin berria. Eta nahi dezue emaitza ikusi nola gelitzen da? Begira, aizpura gozotegiko izpiluak. Ze goxua Igor? Badakit asko ezagutzen dezue, gure izpiluak. Abizen berdinarekin gainera. Venga, lagunok, laster arte, agur agur!